Kaixo, arratsaldeon guztioi, lehenik eta ben eskerrak. Eskerrak izenak apuntatuta ditut hemen, Jasone, Garbine, Iker, Kike eta Mikel, uste denak esan ditu dala, ezta? Bueno, ni hemen urrutetik nator. Euskalduna naiz, baina 12 urtez ez naiz Euskal Herrian bizi, beraz. Ni ez nator honea gaur, inungo menu eta inungo osagairik esatea gizarte berrikuntzari buruz. Zergatik esaten dut hau, zeren ausardia bat izango litzateke nire aldetik euskera eta euskeraz eren inguruan zer egiten daren baitan hitz egitea. Oso ariketa zaila daukat gaur. Gizarte berrikuntza bera, ez dakit definizio bat jarriko dut, bakarrik. Baina gero zer dagoen horren inguruan aipatzea. Beraz, zuena da lana, ez da nerea, nolabait lurrartzea gaiari, ez? Hasiko naiz bi galderakin, eta zuei, eta da erantzuna izan behar da bai edo ez, eta ez dakit balitz, imaginatukoet, ez daukazuela erantzunik. Zuena bada erkidego autonomoa, Nafarroako foru erkidegoa edo iparraldekoren bat balima dago, hortik hitz egin. Baina galdetuko banizueke, agintariak dioten bezala, Euskal Herria, oroar, 3 entitate administratiboak, oso berritzaileak dirala Europa mailan, erregio bezala, zuen erantzuna zein izango litzateke, bai edo ez. Eta ez dakit balima da, ez altxatu. Beraz, zeinek uste du, ez dut esan berrikuntza, berrikuntza sozialean, Europa mailan, alegia, Europa kontinentean, ez dut esan Europar batasuna, ni kanpotik nator momentu honetan, naiz eta Britainiarra izan, hori ere esan barra dago, espainola izatez aparte. Bai, zeinek uste du, baietz, badala, altxatu, zeinek ez? Bueno, erdi eta gainontzekoak ez dakite, bai. Bigarren galdera, eta uste tarrexagoa dela, bai eta ez, erantzunakin eta ez dakit. Pentsatzen dut denek daukazuela horrelako bat, potreikan sartuta, pentsatzen dut. Zeinek erabiltzen du, zeinek pentsatzen du asko erabiltzen dula, bai, eta zeinek pentsatzen du ez. Asko nik uste dela eguneroko erabilera jarraia esango genukena. Zeinek bai, bale, nahikoa, hemen gainentzak bestea baino nago. Eta azken honekin hasiko naiz. Eta hasiko naiz, imaginatzen dezu eskatuet belarri prest eta obiziko txapa batea bazegoen hori inguruan. Ni oso horretik esaten, nik ere parte hartu nahi da, baina nire itzien inork bidali, txaparik ez. Imaginatzen dezue, eta Ikerrekin egon nahi zitze egiten, Iker, orain dator zure provokazio hori. Imaginatzen dezue, Kike hori, abendurako ezakiten bora mango duen, baina txapa bakoitza txip badaukala, eta nunbaiten datu base batean, eta ez access batean, baizik eta datu base desente batean, gure WhatsApp guztiak jasotzen ari direla. Horutziko dut, bale? Horreaino iritsi bali mazate, orain dator, peloton esaten dana. Bueno, mira, jarri nahi zoratzean eta gonei zentzuten, eta uste zuek, eta horregatik ez nahi sartuko, antolakuntzan eontzatelako. Neri interesatzea gehiago gizarte berrikuntzak estrategiaren baitan dagoena. Eta batipat, ni hor jongo naiz, alegia. Esan nahi duan honekin da, kontzeptu pilo berri bat botako ditut, sentitzen dut, baten bat inglesa ez bazaio gustatzen, baina itzulpen, saretu nez itzulpenak egiten, baina oso zaila da. Berrikuntza sozialeko alor guztia anglosa joia da, eta sentitzen dut. Stakeholder da, saiatuko naiz esplikatzen zer dan, bai? Ni babilatuko naiz, egungo naiz hor. Beraz, zuen hausnarketa guztiak taldeak nola antolatu, komunitatea, elkarteak, oso garrantzitsuak dira. Jarraitu horrekin, baina ez galdu, norabidea, eta ni norabidean jarriko naiz. Beraz, niretzako polita da, buelta asko eman ditut, gaurko zehari, eta iruditzenik olako zerbait egingoet. Berrikuntza soziala zirrikituak bilatzea da. Zirrikituak bilatzea. Horrela. Oain definizio potoloak gero datoz, baina zirrikituak bilatzea da. Mailua, eta Bilbon nago,
pista bat botatzen dizuet, mailu bat. Commons, ja, hasi gera inglesarekin. Eta botako dekalogo bat, ea nire kolega maikideari provokatzen diodan zentzurik onenean, alegia zerbait balio dion, eta ez balioa sentitzen dut, berentzako da, eta galdera batzuk utziko ditut, bai? Bueno, hasi ingo naiz. Zirrikituak aipatzen dugunean, jasoet, niretzako interesgarri polita eta hona dan liburu bat, Keywords deitzen dana, Raymond Williamsena, antropologo galestarroa da, eta zeukan erradikala, esatezun berak, berari ez erradikala izatea, eta uste dut euskerari, eta askotan euskeranik kanpotikan entzuten duan, sentimiento agoniko horren baitan, uste eta utxertu hona dala, esatezun konbentzitzen ibiliz etxituta bukatu baino, esperantza balizko egitean datza. Uste hori dala radikala izatea, eta ni euskaltzalea naiz, eta radikala naiz zentzu horretan. Beraz, arazoak daude, erabilera gutxiago erabiltzen da, eta baina horrek ez du esan nahi, demora guztian ibili behar danik, matraka ematen, eta zenkaizki gauden, eta Nik balio dit, niri Raymond Williamsek bere egunean esatzen. Orain dator definizio potoloa, sentitzen dut. Asko daude berrikuntza sozialen inguruan, ikusten duzun bezala autore guztia txiki egin ditut, eta orain berriki aterako dan publikazio baten, ez behinik, aipatuko nituzke zenbait gauza. Zer da berrikuntza soziala? Nola definitu genezake? Izango litzateke elaboratzea diskurso eta ekintza alternatiboak, eta zertarako, eta counter-hegemonik uste importantea dela. Hegemoniaren kontrara, gure hegemonia zein da, gizarte elebakar batean bizi gerala, espainola hor daukagulako, alegia, horreri bilatu behar dizkiogu zirrikituak. Orduan, zer gertatzen da, eta bigarren parteran joa, sortu behar ditugu intermediazio bitartekaritza baldintzak. Orduan, zein da rola, gizarte mugimenduen rola? Hori bera, bitartekaritza, baldintza biek bideratzea, errestea. Hori da nik uste euskera talde herri txikietan, auzoetan egin behar dutena. Ni horrekin gelditzen naiz. Balio dit, berrikuntza soziala zer da? Terrepentean sortu dugun zerbait, esango nuke, hemen dago, ikusten zuela txiki-txikia da, eta hor gez zigorri badago. Nik 10 urtez Mondragoneko kooperatibatan egin nuen lan, eta gorko gorri hori da, 1900 da, 57 edo 58 okerez banago, oin ez naiz akordatzen, baina markatzen du, eta dira mundu mailako berrikuntza sozialaren esperientzia guztiak. Alegia, berrikuntza soziala ez da orain okurritzen zaigun zerbait, baizik eta beti gertatu da. Ziklikoa da. Eta hor daude inobazioaren edo berrikuntzaren olatuak. Eta azten gara historiatik abiatuta eta konturatzen gara olatuan gaudela. Ni gaur bereziki gizarte hiperkonektatuari emango diot garrantzi asko. Eta iruditzen zait, egon da azkeneko galdera bat alde horretatik, ez dakit persona eserita dagoen leku berdinean edo ez, baina esan du zein da plataforma digitalaren rola honetan, esan dut, haupa, baten batek galdetu egin du. Galdetzen dizuanean, sakelekoa badauka zuen eta erabilera erabiltzen dezuen, datu hauek non usten dezu gelditzen dirala. Datu hauek norbaitek jasotzen ditu, eta datu hauek erabiltzaile bezala eta bezero bezala, balio badaukate. Eta euskerak balio badauka. Hor usten dut. Zer egiten dugu horrekin? Ez dugu ibilbihar komentzitzen. Produktu badaukagu, gure euskera produktu bada. Kodetuta dago momentu honetan. Eta Facebookek eta Twitterrek, orain, komila hartan esangoet, nahiz da komisioak oso garbi dauka, lapurtu egiten digutela datu hori eskatu gabe. Hori Europar Komisioaren baitan dago, ez ni bertako kidea naiz, eta hori, ordu nire galdera iltzateke, zer egiten dugu era horren aurrean, bai? Berrikuntza sozialak aipatzen baditugu euskararen gaian, aipatu ezakegu Euskararen Unibertsoa, ikastolain sorrera, kooperatibak sortu zirela, kudenak seguraski asko gera ikastola kumeek, eta gure gurasoak dirua jarri zuten, kooperatibak egiteko, Euskal Herriko txoko askotan, korrika bera, pertsolaritza, eta esango nuke euskeraldia. Euskeraldia nik entzunduanaren arabera eta jasoan informaziarekin da orain nolabaiteko esperimentazio gune bat, aprobetxatu dezagun nik uste importantea dela. Baina berrikuntza soziala Euskal Herrian gertatu da. Nik nire tesi doktorala hor dagoela sarean dago eta open accesen dago, saiatu nintzen hori, berrikuntza sozial hori, irira ekartzen, Euskal Hiria zer otezan, uste handikan balio bat badaukala. Berrikuntza soziala aipatzen dugunean, hau da beti aipatzen den irudia,
frogatu egiten dugu, proposamen daude, prototipatzen dugu, mantendu egiten da, eskalatu egiten da, replikatzea esan du baten batek, Donostiko ordezkariak esan du, hau erreplikagarria da, bai, hori bada, berrikuntza soziala, eta gero aldaketa sistemiko badago. Erresa da esaten, baina gauzak ez dira gertatzen modu linealean berrikuntza sozialan. Eskalak daude, mikroan lan egiten ari geran, baina ni galdetzen dut, eta gure aparataje instituzionak laguntzen digu, eta hor utziko nuke, zeren ditugu diputazioak eta daukagu gobernua. Eta batzutan, ez dakitze puntutaraino laguntzen digun, ez ditugu laguntzen hori horrela izatea. Baina badauka zerikusia. Berrikuntza sozialaren inguruan, baten batek interes gehiago dauka, esan dut, Europar Komisioak dauka, asko idatzita, hori bai, oso burokratikoa eta goitik berakoa. Komisioak daukan arazo handietakoa da horrelako esperientziak eukitzea. Horregatik berez, uste zorionekoa gerala. Eta ni euskalduna izatea, uste zorionekoa gerala, niretzako ere horrelako komunidade batean horrean olako gauzak hitz egiten egotea. Asuntoa ez dakit beste batzuk balioan jartzen duten egiten ari gerana, baina bueno, denborak emango digu arrazoia da ez. Bueno, zer egiten ari da munduan, zein egiten ari da zerbait. Nik gomendatzen dizkiozuet bi referentzia. Lehenengoa da, Nestak egiten duen The European Digital Social Innovation Index, eta hor juten zeate esteka horretara, eta dituzue esperientzia pilo bat, noski ez hizkuntzaren baita, baina alor ezberdinetan gertatzen ari direnak beti gora. Uste dut oso esteka, oso proiektu referentziala dala zentzorretan, ez? Eta bigarrena, eta gai hitz potolo bat jartzera nijoa, enol da Europako Living Laben sarea. Living Lab da beste hitz, anglosajoi, horietako bat, baino egon dira jasotzen mundu mailan ikusten duzun bezala ez da bakarrik Europan, baino esperientzia asko. Uste dut ere begiratu behar degula gure mugoetatik haratago. Eta are gehiago daukagunean agian esperimento bat, eta behar ditugu, ideiak, eta ikusi beste batzuk nola egin dituzten, ez? Referentzia besteik ez dira, baina esango banuke, eta nola definitu berrikuntza soziala? Joan Subiratzek, Kataluniako katedradun batek, orain udalean dagona, Podemosekin, esaten duen osagaiak dira, pizgarri duna izan behar du, estrategikoa, integrala, eraginkorra, parte hartzailea, fundamentuzkoa, transferigarria, errepikagarria, plurala, eskalagarria, eta ahultasunari aurre egiteko gai dena. Nahiko intuitiboak dira gauza guzti, baina nik esaten dut, zer behar dugu guk hemen? Eta nik esaten dut, behar dugu mailu bat. Baina behar zen mailu behar dugu, eta esaten dut, mailu hau ez dugu behar. Eta esaten dut, mailu hau ez dugu behar, zergatik, zeren askotan aldaketak eta ezkerreko sensibilidade jende askok erabili nahi ditu betiko erramientak, aldaketa sozialak egiteko. Eta nik uste galtzen dutela perspektibatik aldaketa gizarte mugimenduak dagoeneko aldatzen ari direla asko, munduan zehar. Ditugu ikerketa asko, tipologiak azaltzen dituztenak, gizarte mugimenduenean, eta da oraintxe bertan sekulako referentzia asko demokraziaren baitan. Beste galdera bat, eta ez dut Netflix hemen promozionatuko, ez da gutxegorek ere, baina ez daukat beste remediorik. Zeinek ikusi du pelikula hau? Ez. Nahi badezu ikusi, ez dizu gomendatuko. Baina uste dut merezi duela ikustea, eta batipat Brexita oso ondo esplikatzen duelako, eta zergatik gertatu duan Brexita, eta ez arrazoi politikoengatik, eta hor utziko dut. Arabar lautadako izlariak ere pista jarri dit, eta eskertzekoa berak aipatu du tsunami demokratikoa. Eta exactamente nik 3 kaso jartzen ditut hemen, Kataluniakoa oso evidente egiten zaigu, noski, paralelismo asko ditugulako, baina Hongkongen eta Kaxemirren gizarte mugimenduak ez daukate dagoeneko zerikusi askorik orain arte zerienarekin, ez? Eta hortara nijoa. Gu horrela gabiltza, gure sakelekoari begira. Eta gure sakelekoak datuak dira, eta datuak petroleoa da, momentu honetako petroleoa da. Hor utziko dut, ez daukat formularik esateko, gure herrietan eta auzonetan zegin behar dugun horrekin, baina esaten dut, begiratu dezagun horrea lehenbailen. Eta txertatu dezagun hori gure proiektuetan eta gure interbentzioetan. Hori da esaten nahi nezen gauza bakarra. Manuel Castells, aipatu behar dut, oain ministroa da gure katedradun soziologoak, aipatu dut, ikertu du asko, honetara ni joani. Nik uste gizarte mugimenduak gaur egun
hau ez badaukate, geldituko gerala gure auzo txikietan zerbait egiten oso modu anekdotikoan, oso ondo egon daitezke, modu afektiboan lagunduko digu, eta ez dut uste modu afektiboa garrantzirik ez duenik, inundik inora uste oso garrantzitsu dela, pasatu gizarte konfrontatu batetik, orain jende askok elkarri hitz egiten dola, euskera zubigintza bideratzeko modu bat dalako besteak beste. Iruditzen zait ez dela gutxi. Esan nahi dut, igual ezin dugu jun azkarrago, baina nik uste important dela esatea, eta orain aipatuko dut, gizarte mugimendu likidoak ditugu momentu honetan. Eta uste dut Bauman orain dago inoiz baino biziago. Gizarte mugimendu likidoak sortu behar ditugu. Berriro diot, gai honen inguruan izugarri pila produzitzen ari da eta modu oso azkarrean. Adibidez, beste gai bat niretzako importante dena da, hori dena datuen inguruan nola antolatu behar dugun, ez? Eta adibidez, datuen kooperatibak, momentu honetan, garatzen ari dira. Baina berriro diot, eta hau da, zergatik behar dugun mailu bat, eta zeinen mailua behar dugu, eta esango diazute, hau ez dela berrikuntza soziala. Eta nik esango dizuet, poesia mailua dela, alegia, bai dela, berrikuntza soziala. Noski Gabriel Arestiren inguruan ari naiz, eta Bilbon gaude. Behar dugu Gabriel Arestiren heterodoxia gizarte berrikuntza lantzeko. Ez da kasualia Bilbon gaur egotea. Bilbo da Euskal Herriko bihotz urbanoa, segurazki, eta ni Donostiarra naiz. Maitasun guztiarekin esaten dut. Hau, esan nahi zut, pentsatu behar dugu zentzu horretan, ez? Eta zergatik, zeren dagoeneko eskubide digitalaren zerrenda bat badago, osatua, eta nik azkeneko bat gehitu diot honi. Publikazioa Eusko Ikaskuntzak argitaratu du orain urtarrian. Eta nik esaten dut euskara da, hizkuntza eskubidea, baina ere eskubide digitala eta data commons edo datuen komuna izango litzatekena. Ez da garatuko ideia hori, zen uste oso sakona dela. Alegia, eskubide digitalen inguruan hitz egiten ari eta hizkuntz eskubideen inguruan ere hitz egiten ari gera, ez? Beraz, honekin esan nahi duena da, berrikuntza soziala ez bada digitala, ez dut uste hainbeste balio duenik egingo duegun eguna, nire errespetu guztiarekin, ez? Zeren agian goiko guztia, goikoan agertzen diran zenbait elementu aipatu dira, inguruan, baina nik faltan hogeituko nituzkena jabetza eta eskubide digitalak, gizarte hiperkonektatu garen baldintza gaiak, individualismo eta personalizatzea. Daukagu paradigma bat gizarte kapitalan bizi gerala. Gizarte kapitala desagertzen ari da. Jendeak geroz eta individualizazioaren pean bizi da. Eta horrek egiten du produktu digitalak personalizatzen ari gara. Ni daukat nire Netflixa, nire Spotifya edo nire ez dakizer. Eta bakoitzak berea dauka. Ezin dugu gizarte hori aldatu. Hori da esaten duan batzutan, eta badaki daukaguna nostalgia bat, Euskal Herriko auzolanera joateko eta kooperatibigintzara joateko, eta bai, nik ere nahi dut, baina moldatu egin behar dugu, daukagun gizartera. Ez esango dut batematek determinista zera, ez nahi determinatu, molatua hain daundia, bi gauza egin ditzazkezula, edo onartu, edo ez onartu. Eta nik uste gizarte berrikuntzak onartu egiten du, baina surfeatu. Eta nik uste hori da egin beharko genukena. Beraz, Arestiren mailua, metaforarekin segituta, gizarte mugimenduen rola bitartekaritza hori artikulatzea, zubigintza. Eta batipat, 3 gauzei erreparatuz. Eta pixka politiko jongo naiz. Eraldaketa urbanoak, eraldaketa politikoak, eta eraldaketa digitalak. Usteet, 3 horiek ezinbestean kontuan hartu behar ditugula. Hori da, bota nahi dudan mezua gaur. Zergatik, zeren asko erangingo digu gure proiektua eta gure euskalgintza efektiboa edo ez badan efektiboa. Ez badugu ulertzen gure interbentzioa horrela, ez dut uste gizarte berrikuntza aplikatzeko gertu egongo geranik, ez? Eta oain trazo oso orokorrak botako ditut. Astuko naiz Euskal Herrian agola, zeren oain botako dituna, 3 tendentzia horiek zeintzuk edo nondikan joaz, behintzat, nolabaiteko ñabardura batzuk botatzeko zuei eta eraldaketa urbanoen inguruan hitz egiten duena, niri gustatzen zait beti hurrengo zea jartzea. Popularen erdia hor bizi da. India eta Txinaren artean. Esaten duzu, guri bosta jola digu, esaten duzu bai, baina populazio urbanoak 2008an gainditu egin zuen rurala. Eta gero hitz egiten da, la España vacía, esaten da bai, hori gertatzen ari da mundu guztian. Eta esaten eta 1970 munduko mapa jartzen badugu, ze gertatu da?
Bazaudela hiri handi, Nova York, Japon, eta Londres orgoian. Baina gertatzen da, 2025an, alegia 5 urte barru, ikusten dezu ez gertatu dan. Pelotita pilo bat ditugu, kolorez berdinetakoak. Eta niri gustatzen zeana urrengoa botatzea, eta honekin bukatzen dut urbanoa, baina ikusi zazue, hiri handienak nun kokatzen eria mundu mailan eta ze evoluzio egiten duen numeroak. Oain hasiko da berriro bukatuko du, oain hasiko da 2010an. Ikusten dezue, nahiko dispersatu dela, baina ze gertatzen dira, konzentratzen ari da, nora konzentratzen ari da? Orain, Afrikan. Jendeak pentsatzen du hiriak hazten ari dirala iparraldean. Fenomeno urbanoa hazten ari da hegoaldean. Lagos bezalako herrialdeetan, eta ez du guri hori ze afektatzen dugu, afektatzen dugu asko, zen mundu dinamika hortik handi joa. Batipat, hirien mundu hori, ez? Bigarrena, eraldaketa digitalak. Nik uste eta hau aipatu duela, irudi hau, eta esatzen, normala da, ez? Begiratzen dugu euskarriari, baina ze gertatzen ere momentu honetan, nik benetan baten batek interes berezia da bali maduka, dago liburu bat oso ona, Nova Yorken egindakoa dela, nola teknologiak zigortzen ditun bereziki jende txiroa. Alegia, teknologiak eta digitalizazioa ez da banatzen jende guztiarentzako berdin, eta onurak ez dira berdinak. Eta gertatzen ari dena da, jente batipat datu guztien eta gestioa nola gertatzen ari da multinazionalen eskuetan, gehien eragiten ari dena hain justu jenderik vulnerable edo ahulena, ez? Nik uste dut hori ere esango duzu, horrek zer ikusi dauka euskal gintzarekin, nik uste proiektatzen dugunean euskera nola bultzatu lurralde batean, auzo batean, herrixka batean, nik uste lehenago aipatu ditugun sektore paralelo horiek, immigrazioa dela, zerbitzu sozialak dela, uste ere kontuan hartu behar ditugula. Baldintza gai sozioekonomikoak direlako, ez? Eta hoia da oso futurista, baina imaginatzen dezue robotak ere eskubideak izango dituztela, hori ere momentu honetan hitz egiten ari da robotak lanak enduko dutela, baina esker robotak ere agian egunen baten programatuak egongo dira eskubideak izateko, eta hor dago bineta oso polita, azkenen manifa bat antolatzen dutela robotak beraiek, esatez, hoi edia tema futuristak, tema futuristak ez dakit nik oso futuristak diran, gauza askoren artean Brexitak ere horrelako trasfondo asko daukalako, eta horreaino irakurriko dut esaten ari naizena. Eta politikoak, eraldaketa politikoak, nola ulertu behar ditu eralda politikoak? Jende asko bakizu abertzaletasunaren kontra da joa, ez da, ni beti esaten diot, abertzaletasuna izatea ez da globalizazioaren kontra egotea, ez? Ararik esaten du, Israelak esaten du, maite ditu nazioak, gorroto ditut mugak, ez? Lurraldeak, zer da, lurra bakarrik, lurra, esango genuke, eta identidadea. Horreaino hori da orain arte ulertu duguna. Baina Euskal Herria eta gure auzoak eta gure herriak zer derrepente hasi gara hitz egiten? Hasi gara hitz egiten sareen inguruan. Eta aipatu gut sare fisikoak, karreterak, errepideak, zubiak, sare digitalak aipatu ditugu, eta nostalgikoki hitz egiten dugu honi buruz, sare sozialak. Gure debate guztia goizean zan honen inguruan. Eta ondo dago, baino ez da nahikoa. Hori da, hau nahi dugu berreskuratu. Horregatik esan dut, euskeraldia, ahobizita belarri prest da, kontaktu presentzial hori. Baina eske, eta kontaktu hau, ez du balio. Euneko ez dakizen bat gertatzen ari da hemen. Eta gainea, norbaitek tracking egiten ari da. Urratsak, lorratzak jasotzen ari da, ez dakit nola itzuli hori. Gelditzen ari da nunbaiten. Gure WhatsAppak euskeraz nunbaiten gelditzen dira. Gure Twitterak nunbaiten gelditzen dira. Gure Facebookekoak nunbaiten gelditzen dira. Zango den bat, Eusko Jaurlaritzak ez dauka gaitasuna Facebooken kontrari egiteko Bartzelonako udaletxeak Uberrekin, hori beste debate bada. Baina gure datuak balioa daukate. Eta gure euskerak balio merkantil hori ere badauka. Hortan nahi joa, eta gaina pribazidadea da gurea. Eta Europar Komisioa hortan oso tematua dago esanez, gure datuak gelditu behar dela gure poltsikoan.
Eta uste implikazio asko izango ditula hori etorkizunera begira. Beraz, lurra gehi identidade gehi sarea. Eta esango nuke, bueno, nahikoa da, ez? Eta esango ez, baina eski hau gertatzen ari da evoluzio batean, non nik hartzen dut autobusa, etorren nahi zen bezala, aireportutik gaur honea, ordaindu alemaet honekin, hau non baiten gelditu da. Arreia disrupzio, algoritmikoari buruz, hitz egiten ari naiz. Esango, euskara plan batean ezin dugu dena sartu. Bueno, kontuan euki. Nik uste dut kontuan euki behar dugula. Nola aplikatzen da hori Bilbo, baino Baiona batean, Donosti, Gasteiz, Irudietan, segurazki, baino Tolosa batean, ez da askoz diferenteagoa Donosti baino momentu honetan. Informazio guzti hori geolokalizatzen ari da, ez da guk ez jakin. Bueno, debate hau, ez dut hemen nik soluzionatuko, ez da gutxe gorik ere, eta baten batek berriro diot, interes berezia bali madauka, nik idatzen artikulu bat, iaz, nazio algoritmikoa. Eta Estoniako ejemploa jartzen dut, eta aparekatu nun Estonia Euskal Herriarekin. Hor utzikoet, ni behintzat kontentu nago egindakoaz, eta planteatzen dudana, eta Erkidego Autonomo Nafarroa eta Iparraldeak, segurazki blockchain teknologiarekin, etorkizuna, agian iriki dezakogu zenbait gauzatarako, zenbait politika publikoetarako, euskalgintza barne. Commonsa, zergatik behar dugu commonsa? Bitartekaritza horretan, eraldaketa urbano, politiko eta digitalean, berrikuntza sozialak emango ligukena, gizarte mugimendu sozial likiduen rola berrikuntza soziala izanik, da zerbait asumitzea dela oso evidentea esatea, zaila gauzatzea eta da euskera commons bat bihurtzea. Jabetza komunala bihurtzea. Eta jabetza komunala da, adimen artifizialeko erramientak, euskeraz daudenak, jabetza komunala izatea. Zer dira Jaurlaritzarenak, zer dira enpresa batenak, zer dira topagunearenak, eske igual ez da inorrena eta da guztiena. Eskubide digitalak, suposatzen da individuarenak diranak, saretzea bera, plataformak, etika, datuak, profilatzea, norbait jakitea guk, gure soslaia zein dan. Eta lehenago saltatu dut transparentzia baino, Jaurlaritzan egon nintzanean, dago proiektu bat, deitu zala Euskera 2.0, eta sare sozialen inguruan eta Jaurlaritzak ezun publikatu, eta nagoitze egiten 2010 urtean. Eta exactamente zan, Euskal hiztunak Facebooken, Twitterren eta LinkedInen profilatzea. Alegia, duela 10 urte. Facebook zanean, txantxa bat, jolasteko gauza bat, sailburuak eta sailburuordeak esate zidaten bezala, bai, orain ikusi zer dan Facebook, munduko enpresarik potentenetakoa, euskera zergatik da common bat, hor ikusten dezue, ez da nire inmateriala eta oinordekotzan eman zaiguna, gero da beste common batzuk, direla beste modu bateko, baina hizkuntza berez common bat da. Balore universala esaten denean horren inguruan ari gera hitz egiten. Beraz, nire mezua da, mugimendu sozial likiduen rola, berrikuntza sozialean bitartekaritza funtzioa eragitea da, alegia aktibaraztea. Hizkuntza politiken agenda berritu eta eguneretoa eragitean datza. Alegia, mailu bat izatea arestiren pertzepzioz edo sanaiaren arabera. Euskaren garapen eta biziberritzean zuzeneko eraginea izango duten eraldaketa urbano, politiko eta digitalak, eta hor da, topagunearen eretzako funtzioa identifikatu, aurreikusi, barneratu, eraginarazi, gizarte komunitateko interestaldeak, stakeholderrak elkarlanean jarriz, esperimentatu, importantea eta egiten ari zerate. Ez nago eser esaten egiten ez zaudetenik, zeren goizean behintzat hori izan da, zea guztia ez. Euskera dinamika publiko-pribatutik aratago commons bat bihurtu, komun bat bihurtu, euskara ondare bizi eta aktibo komunala bihurtuz, eta hemen asuntoa da, nola jokatu interestaldekin. Zer hemen gizarte zibile zaudute, baina zer egin enpresakin, zer egin gure sektore publikoarekin. Eta horreratzen joa, saltatuko ditu batzuk, hemen daude erramienta pilo bat, berrikuntza sozialen inguruan, baina uste ez dirala hain garrantzitsua. Zer itxi nahi dut, honea. Nola antolatu hori? Orain arte gobernantza ulertu da pribatua, publikoa eta akademia. Gero pasatu ginean publiko, pribatu, akademia eta gizarte zibila. Nik planteatzen dut, hau. Alegia, zuek ari zerate hemen lanean, gizarte zibilean,
Baina oso ondo esan duen bezala Laudioko atzean zeuden horiz jantzita dagoen zu, mutil, bai, uste zu izan zehala, aguraingoa, barkatu. Ekintzailetasuna aipatu duzu, aktivismoa aipatu dezakegu eta kooperatibintza aipatu dezakegu, hemen daukagu ejemplo garbi bat, ez? Nola egin gizarte zibiletik ekintzaileak, aktivistak, zaki brikolers nola itzuli, ensambladoreak, ez? Eta ikusteko hau gobernantza moduletan dagoeneko ja txertatzen ari dela, aztertzen baitugu, zenbait lekutan ematen arien emaitzak ikusten dugu ez dela dena publiko eta pribatua. Baizik eta zenbait hau da hiri batzuen emaitzak dira. Bukatzen nijoa, Garikoitz. Eta zer egin Euskal Herrian, zentzorretan, ez? Bueno, ni bukatuko dut nolabait esateko 3 proiektuekin, nun berrikuntza sozial digitala garatu dan, nolabait esateko, eta guztietan euskera ez da ezbaian jarri eta commons bat bihurtu zitekein. Lehenengoa da, Eudelekin egin duela 2 urte, egin nuen proiektu bat Udalerri adimendunak deitu zena, Herri Smartik. Bigarrena da Auzolab, Eusko Jaurlaritzarekin, Erkidego Autonomoko auzuneak, eta hirugarrena Zumaiako, konkretuki, gauza konkretu bat, Zumaiako udalarekineko turismo planak, Living Lab baten forma hartu zuelako, ez? Bueno, Herri Smartik ez dizuet gehiago aipatuko, baina 36 udalek parte hartu zuten interbentzio horretan. Auzolabekoak, ikusten duzu bezala, askoz diseinu, baina auzoak proiektatzea zen, berrikuntza sozialaren ikuspuntutik. Eta hirugarrena, nahi badezu eskuragai dago, sarean, Open Accessen dago, zen artikulo zientifiko bat publikatu zen kasoaren inguruan, ez? Dekalogoa. Zer egin behar dugu? Bueno, nik planteatzen duana da, estrategia asimetrikoak, lurralde guztiak ez dire berdinak. Eta uste eta aipatu dezuela, lehenago, zeharka. Bigarrena, multi-stakeholderrak, alegia, 5 ditugu, nik 5 aipatu ditut, interes taldeak, gizarte zibila bai, baina gizarte zibilak aipatu danean lab, aipatu danean ela, aipatu danean enpresa bat, eske hor dago gure lana. Dola implikatu arazioiek gure dinamiketan. Disiplina artekotasuna, askotan ditugu oso perfil berdintsuak euskalgintzan, eta uste beste perfil batzuk behar ditugula, apurtzeko dinamika asko. Lurralde aniztasuna, Libilabak antolatu, eraldaketen uztarketa identifikatu, datuen ekosistemak hori ez eta inbeste garatu, nik plantatzen dut blockchain euskaraldirako, posible da, txipa balimadoko eta normaiten hori jasotzen alima da, ezin dugu hori ustiatu, hor usten dut. Gizarte mugimenduen tipologiak, ez da dena kooperatibak antolatzea, izango ditugun bezala, batzuk igual ekintzaileak, proiektu ekintzaileagoa dituzte ez dira kooperatiba bihurtzen, aipatu du lehenago Laudioko edo dena delako parkatu, memoria oso txarra daukat. Aktivismo, banatzea, nik uste oso importantea banatzea zertara jolasten ari gara, ekintzailetasuna, aktivismoa, kooperatibigintza. Estrategiak nazioartearekin, nik hori teorien hitzein behar nuna, baina ez dut garatu nahi izan, ez? Eta hau da, Euskararen unibertsotik Euskararen panoptiko digitalera egin behar dugu. Panoptiko digitala. Zerbait leku batetik dena ikusten dana. Benzanen ideia, oso interesantea, oso panoptikoarena. Beraz, galderak, berritzailea dela esango zenukete, hiru erkidegoak, presentzialetik aurrez aurrekotik jauzia digitalera, nola egiten dugu? Ez dakit nik, Ez dakit, baina egin behar dugu. Marko instituzionalak laguntzen digu, betik uste kontuan etukitzeko. Intersekzionalitatea, hori aipatu Donostiko izlariak, eta uste importantea dela. Metodologiak, mesedez, berrikuntza soziala, ez da neurketak egitea. Esaten dut hau, zeren Euskal Herria behiratzen duen bakoitzean, aholkularitzak egusten ditut neurketak egiten. Ez, analitikak eta eraldaketa, interbentzioa da, ez da neurtzea bakarrik. Ez da neurtzea ez denik, baina ez bakarrik hori. Eta azkenean, antolakuntza, estrategia eta noragoaz. Eskerrik asko.